Igande iristeko gotxu gaude, bakigu partio zaia eta gorrako dula Barakaldon kontra, baina bakigu gure bertxeko benamate bade, irabazetik oso bertu ongo gala. Bai, nahi bezen puntu ez dauzkeu, baina nik uste taldea gogotxu daola, ilusioakin, kompetitzeko gondikin, hola erakusten egia partidu bakoitza, entrenamendu bakoitza, eta nik uste hola jarraitu ezkeo, lortuko ditula garaipenak eta seguru emaitzak iritsiko diela. Ba, egu bakigu entrenamendu bakoitzean gure uneko una emate badeu, egunero, partidu bakoitzeko, garaipenak iritsiko dela eta gure helburua hori da garaipenak iriste eta ekipoak eta bakoitzak alik eta ondoen jokatzea ekipoak goran sartu alizateko. Ba, etxean nik uste partidu honak egiten ari gaela, baita kanpoan ere, baina bueno, etxean azkenen gure territorio gure lekua da eta hemen beti konfiantza ilusio handiarekin jokatzen dugu. Eta nik uste hola jarraitze badeu, bakoitzak eguneko una emanaz taldeak goruntz jongo dela eta gure helburua lortuko ditugula. Ba, Barakaldo azkenen ekipo oso gorra, talde beti playoffetako postua lortzen dituena eta badakigu partidu gogorra, zaila izango dela, baina gu badakigu gure egite badugu, bakoitzak eguneko una emate badugu, talde bezala jokatzen badugu, emaitza ona lortuko dugula eta gure helburua lortuko ditugula.